Y para uno que venga de vuelta en Minecraft Souren amabi edo mairu garan saioa ez dut oso ondo gogoratzen. Eta, bueno, saiatu nintzen atxo grabatzen, bueno, atxo nahiko kaina eman nion ordenagailuari egia esan da, eta Minecraft Saoko saioa grabatzen ari nintzela. Ba, bueno, ordenagailu esan zuen que hasta aquí he llegado, eta blokeatu egin zitzaidan. Orduan grabatzen ari nintzen bideoa galdu egin nun, bale? Eta kriston puta bat alanda ere, ez nuen asko egin, lortu nuen Blaze barra batzuk eta gal, baina zebez gehiago. Eta hasi nintzen begira beste gaztelu bat, porque topatu nuen gaztelua os kriston handia zan, baina oso txarra zen osakan ezabez. Eta bilatzen ari nintzera topatu nuen orko hori. Eta zuen behiratuko dut, aber zer dagoen hortik. Eta, justora joaten ari nintzela, ordenagailua, bertan bera geratu zen hor blokeatu egin zala. Y yo como, hijo de... me cago en la leche. Hijo de perra. Geratu nintzen hor como ordenagailu koitadu alakoa. Vale. Eta alakoak mesedez nederrean gaz bat entzuten baduzu, ez dizut gomendatzen inondik inora. Vale, benetan, suizidio bat da. Hautsaren arraroan abetzen badidazu da atxo jai alaian atrea egin nintzelako eta banago, imaginatu. Demacrau, destrozau, neke y de todo menos ondo. Ea gutxienez hemen topatzen dugun gaztelu honetan ez bat entzuten nahi nahi, ez dut guztoko gaztak entzutea. Ea gutxienez gaztelu honetan topatzen dugun nederreko berruak eta bar, joder. Han zegoen, baina puntarko gara hemendik ziurazki. Vertikalen duko gara, adibidez. Hortik. Eta hemendik. Eta nago gure... Zakit... joder, zuna... leche, txoin. Musika, joder. Hots. Jotzen ari nago, kriston buruko mina. Joder, la leche. Zakit gaztelu berbera den, edo beste bat da, hori azteko. Igual, kriston golte eman dut eta gaztelu berbera da, baina ikusi nuen kriston dorreago eta esan nuen, ostia. Eskeratu nintzen hor flipatu eta kriston, ostia, blazak, me cago en la leche. Kriston dorre honekin flipatu eta geratu nintzen. Ez dut berbera dela, Zeman duela buelta bat beraren inguruan, tontamentien. Bale, handago, bale. Ongi. Ea zer topatzen dugun gutxienez. Hori litzateke perfektu nahi hemendik. Bai, hau gogoratzen dut, bai, berbera da. Me cago en la leche. Gaztelu bat topatzea eta ez ere izatea. Me cago en sos. Kriston fastidioa da, Gaztelu bat topau eta ez izatea zebez, benetan. Lepo.
gaztelu berbera da, Osea... Prez hori... Tía. ¡Ay! Me cago en la... A ver, Esperitu, hala, bat suicidatu da. Toma. ¿Qué dices? ¿Qué me estás comentando si es Dioteman? ¡Ah! Me cago en la leche. ¿Qué me estás comentando? ¿Si es Dioteman? Tío, qué mal, qué fail. Hauek torian agro bat dute. Agro horretatik saiatuko gara hemen pizkat trampa egiten. Ez dira erretzen laba. LOL. Txinez batzuk jose egin dira de lo malo, eta agro galdu dute. Ez dizut ikutu, tío! Ui, sagua. Eta mendik etorri gina, joango gara txea, porque ez dugu ezer topatu eta saiatuko naiz nik kamanaz kanpo behar duguna topatzen. Gainera, teorian, ikusten ez dizuten txerriek ez dizute zer egiten, orduan hortik primera, ez? Ez da teorian, a ber. Uste nago ez dira enteratu eta ez naute erasotzen. Orain ja, holan besteak utzitugu agroz kanpo. Eta listo, vale. Orain topatu behar dut, eman segundu bat, konpratuko dudala nondekogun etxea. Ireki behar dudala... Ekitzen behitut koordenadat Minecraft, eta guratean nederreko atea, XB, Z-6. XB... Z... Ostia. Z-6. Osa, horruntz. Vale. Baina txoet pilo bat ibilik nuela eta gaztelu hori kriston pena eman dago. Biletu behar dut ea topatzen dudan, gero ez dut dagoela beste teoria bat jabin gaztelu bat aurkituta egin behar dana dela horizontalean ibili. Hau da isa erdatzean ez baina biltzartu. Eta horre nintzen neu. Hortik igual, behar bada. Hemen momentutxo batetan mugitzen zala... Ez hortik imposible. Horre nintzelako izango lehetxateke beste gaztelu batekin tobatzea, benetan. Goitek etorri nintzen ez da. Ematen dau, itxura dauka. Baina, bueno, saiatuko gara
Buelta pizkat gehiago emonez. La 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 la. Ez? Ematen dugu goitik etorri nintzela, bai. Artik ardia dago eta har. Beharko dut. Igotzeko. Ongi. Eta nik pikotxa gabe geratzen ari naiz. Eta holantxe. Holan. Beitu pagaude goian, primeran. Ah, bale, argia zera honegatik. Ze ondo! Ui. Cago en la leche. Jerónimo. Ai, ironiak. A ber, nola egiten dugun etxera itzultzeko. Isabi hortik. Isabi da hemen. Hortik ez dago biderik. Bai, ama galduta nagoela. Infernuan galduta. Gusten hortik ez dago biderik eta... Ah! Hortik behar bada. A ber. Baliteke hemendik izatea. Ba ez. Hemendik ez dut uste. Bide itxia dagoelako. Ai ama, galduta nago. Ez dakit nondik etorri nahi zen. Behar bada aragotik etorri naiz eta ez naiz gogoratzen, osea... Normak da, ondik igual behar bada. Gauza da... Eskoren gitzen nago. Sortik ona murrizten. Baina pareta. Nondik etorri naiz, tio. Baitu. Txutan. Joder, eske nederra da... Daude 5.000 milioi bide. Opa. Ba, hemendik aguantuz ondo goaz. Hau, bai eten zaidala ezaguna forma dela eta Togora ontik adibidez zeharkatzen bidetxoa badagoela. Ostia, benetan beste gaztelu bat topatu dara oraintxe bertan. Osea... Laba txarra.
Ah. Vale. Heroi bat mesedez bezala gero topa. Ah, vale, ondo. Au. Lava caca. Vale, hemendik harri pizkat hartuko dut. Ostia! Vale. Eta bengo zarrera ingo dugu lan. Top, top, top. Bi, iru, eta listo. Espero dut ez izatea lehengo gaztelua, Ez bestea zen 6 koordenatua. Ez du ematen. Bai, ez dago oso ziur, baina ematen du pixka bat. Behar bada, Osea, eta ematen nahi nahi zegoen kriston buelta tontoak. Ez baina irurunean nago, bestea 6 zegoen. Eta nare egiten nahi zara. Apuntatu ditut koordenatuak. Eta... errekutxo gehiago ditu danean, porque pikotxa gabe geratzen ari naiz, etorriko gara. Edo etorriko naiz neun lasaitasunez. Zeta... A ver, beitu. A ver, segundo bat. Kiz, 300. Y-koa... Berrogeita sortzi, eta Z minus 328. Sortzi. Eta Z minus 328. Eta goaz 18 minutu ja grabatzen. Ongi. Zeratuko naiz, etxera itzultza. Claro, etxeko bidea aruntz da. Aruntz dago murrizten... Claro, nago bat murrizten... Epa. Aruntz joan behar naiz, bai. Biba Minecrafteko argi bugak. Pop. Hots. Vale. Jana ingo dut lasaitasunez. Gutxenez, bigarren gaz... Ez dakit berdina den edo ez, baina... Ez nahu bez asko... Epa. Zauko oso itxura... Ematen du hemendik egon nahi... Ematen du. Hemendik egon nahi zela, baina... Puf. A ber, orain, klaro, ardatz honetan pilo mugitzen ari nahiz, izan. Ez que geitzen nabil, que no. Kontlakora joan behar nahizela. Bakauen die... Goze zilko nahiz erritmo honetara. Ez, hor da geitzen, ez que ezin, ez da posible. Behin dezakezuen bestokera bat da... Zera.
Nederrera ekarri obsidiana, eta itzuli nahi baduzu zuen mundura aginarin, obsidiana, txiskero bat, eta portala egiten duzu, eta benga, itzultzen zari etxera. Kriston galduta nago. Eta zokat pikotxetar hortik lasaitasunez joateko. Eta gainera gas bat dabil hortik. Buena leche. Eta zen nahi suicidatu nahi gutxenez, Blaze barra batzuk lortu ditut. Zo zer badela. Ez eta asko izan. A ver, lasaitasun osoz. Benetan, kriston galduta nagoela, Gitzen ari naiz, behar bada gero hortik bultatxo bat eman dezake. Eitu, bultatxo bat emango dugu gaztelo honetatik. Ea gutxinez, itzultzen lortzen dugun edo horrelako zoze edo. Iruditu zein norbait kolpe bat ematen zirala. Ongi bidea pizkat gorago da. Hendik kolpatuko naiz. Hau ez nuen erabili nahi, baina hau ez nuen kolpatzen, ze ondo. Epa. Place bat. Bider eskeleton pare bat ikusten nahi sortik. Eta hemen utziko dugu gaurko saioa, ja, nahikotxo daramaguta. Zehatuko naiz nire kontura itzultzen edo. Ez dakit nola izango den beraz. Besterik gabe, espero du guztuko izatea, guztuko zen baduzu, badak izuzen bat duzuen, eta horren horte lagunok, agur!